Ongi etorri guztiak eta guztiok. Ongi etorri guztiok eta guztiak. Zu Irene Arraratz Lizeaga zaitugu. Eta zu berriz Maialen Berasategi Katalan. Eta teknikari gaur. Arantxa Artola Aldan Ondo. Hauxe duzue, ez errez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko saioa. De balde festa preparatzen de nik nahi dedan ordua. Ez errez eta festa. Gaur, bat guztien, guztiak baten. Gustavo Adolfo Bécquer poeta espainiarrak erromantizismoaren adiera guztietan maisu idatzi zuen poesia zuzara. Gustavo Adolfok ligatu egingo zuen, seguraski. Robert Frost poeta estatubatuarrak berriz ligatzeko asmorik zuen edo ez dakigu. Baina itzultzaile batekin ligatzeko asmorik gutxienez ez zuen izango. Zeren Robertek poesia definitzeko lantegi zail horretan esan baitzuen poesia zera dela. Itzulpenean galtzen den horixe bera. Nio, fuerte hasi zara gaur? Gure itzultzailekide, lankide eta lagun guztiak xaxatzeko asmotan, ala? Ez da inondik ere. Naiz eta gai hori ere oso interesgarria den, Frosten esaldi hori ez dugu ekarri gaurko saioan itzulpengintzaren eta poesiaren ahaleginez eta ahalezinez aritzekoak garelako, baizik eta gogora ekarri digulako beste esaldi bat, behin norbaiti entzun geniona. Hark zioen, fraseologia dela, hizkuntzari matematika kentzen zaionean geratzen den poesia hori. Arraioa. Bai. Esaldi maximalista xamarra igual. Bodelerrek eta enparauek zioten bezala burgesa txundituta usteko. Bai, pixka bat, bai. Alegia, nola esan duzu? Fraseologia dela hizkuntzari matematika kentzen zaionean geratzen den poesia. Bai, eta ufa, orain igual matematikariak ere aserretuko zaizkigu. Gainera, fraseologia hitz hori ez alda gehien bat hizkuntzalarien eta gu bezalako frikien berbajea. Entzule batzuek berbada ez dute oso zehatz jakingo zertaz ari garen. Egia, ez dakite, agian aipatu dugu lehenagoko saioren batean ere, baina kasi guk esplikatu beharrean, esplika diezagula Luis Villasantek. Hizkuntza bat menderatzeko ez da aski gramatika eta hitzak jakitea. Hor dago fraseologia, hots, esaren mundua, lokuzioak, errefrau itxurako esapideak eta bar. Esaren mundu hau guztiz da berezia eta hizkuntzaren muinari hurbildik ukitzen diona. Arrotzarentzat santuario itxia gertatzen da. Eta hortik, besteak beste, hizkuntza erabiltzeko somatzen duen ezintasuna edo nekea. Hizkuntza bat ikasten hasten garenean, normalean, lehenik gramatikaren eta hiztegiaren oinarriak ikasten ditugu. Eta urteekin eta arian fraseologia ere ikasiz joaten gara. Alegia, nola esaten dituen gauzak hizkuntza jakin horrek. Hala izaten da bigarren hizkuntza ikasten dugunean edo hirugarrena edo, baina etxeko hizkuntzan dena batera ikasten da. Eta ze uste zenuten, saio honetan ez genuela Juan Garziaren esaldi famatua izango da. Ez dugula esaldi hori aipatuko. Merezi du berriz ere gogora ekartzea Juan Garziaren esaldi hori. Hizkuntza bakoitza da esapide berezi bat. Eta hor isten dira konmatxoak. Hizkuntza bakoitza dauka nolabait esateko, gauzak esateko bere modua, bere joera, taxu berezi bat. Bai, zuk beti jartzen duzu adibide polit bat hori ilustratzeko. Demagun arre batekin estropezu egin eta lurrera erori garela, muturrez aurra.
Euskeraz min hartu dut, esango genuke, ez da? Euskerak berezkoa du, min hartu, esan moldea. Frantsesez ere bere erara esango lukete, aboa mal edo esan moldea erabilita, eta gaztelaniaz ere ez luke inork esango, ez genuke esango he cogido daño, ez da? Ez. Bueno, esan alko genuke, noski, baino inork ez luke hori zuzentzat edo egokitzat joko, ez da testu inguru edo egoerarik informalenetan ere. Hizketan ikasi berri duen ume batek ere nik uste zuzendu egingo liguke, hori esan ezkero. Are gehiago, adibide jakin horretan ez dakit, baina beste batzuetan hartzaileak agian lanak izango lituzke zehazki esan nahi dugun ulertzeko. Eta pentsa, gramatikaren aldetik berez ez du ezer txarrik. Esan genezake gramatikalki zuzena dela, baina hizkuntzaren aldetik ez. Gaztelaniak ez du hori horrela esaten. Beraz, esan molde horrek ez du funtzionatzen, ez du balio. Beste hizkuntza guztiek bezala, euskarak ere bere esateko manera du. Eta horrekin zuzenean loturik dago joan den saioan jorratu genuen gaia, gogoratuko zareteagian, euskararen esanindarra, alegia. Aurreko hartan izan genuen, baiet, euskarak baduela esanindarra, euskara batuak ere baduela esanindarra, baina jakin egin behar dela noski nola aterazukoa hizkuntzak barnean duen indar horri. Eta hori ez da ez, erraza, baina zergatik ez horrixe heltzen saiatuko gara gaur. Beraz, zer behar da euskarari txinparta ateratzeko? Hasteko, euskaran laketzeko gogoa, euskaraz hizketan gozatzen den jendea. Euskaltzuloak, alegia, Iñaki Segurola zenak esaten zuen bezala. Izan nintekeen egitezko euskalduna, baina ez. Nahiago dut, horretara jarri ezkero, euskarazko tipo bat naizela esatea. Eta euskal zulo xamarra, gainera. Eta ez besterik, ez gehiagorik. Euskal zulo hitza bera ez aldaba, euskal zulo baten sormen linguistikoaren erakusgarri ederra ez ezik, euskararen esanindarraren erakusgarri ederra ere. Hoixe, eta txinparta bakar batek gainera beste txinparta batzuk pizten ditu. Esanindarra eta jostanai linguistikoa kutsakorrak dira. Iztunok, alakoak erabiltzen ditugunean, maiz entzuten baditugu batez ere, oharkabean barneratzen ditugu, eta agian guge bere hasten gara, alako esapideak erabiltzen eta sortzen. Baita ustez oso hizkuntza zaleak ez direnak ere. Zergatik, jostagarria direlako, bai, baina batez ere baliagarriak zaizkigulako. Balio dutelako, esan nahi dugun hori, bixiago edo adierazkorrago esateko. Alako estimuluek gainera suspertu egiten dute, jendea. Alakoak entzunez gero errazagoa da norberari ere asmamena piztea. Azken batean, hiztun sortzaile anonimoek biziarazten dute hizkuntza. Eta pentsa bestela, gazten argota, kaleko hizkera, zer dira ba? Azken batean, hoixe, norberaren komunikazio premiak betetzeko bideak, hizkuntzaren txinparta piztuz sortuak gainera. Euskaraz ordea, podcast honetan maiz aipatu ditugun arrazoiak direla medio, askotxotan joera izaten dugu beste hizkuntzen baliabideak erabiliz emateko adierazkortasuna euskarari. Zamolde berriak eta sortzen dira, baina euskararen sistemaren barruan sortzen dira, hortxe hau, koska. Ja, egongo dira, baina oraintxe esamolde kolokial gutxi datozkit gogora, berriki sortuak eta euskaratik eta euskaraz sortuak. Bueno, aspaldi ez dela jendea ibili zen, adibidez, aditz trinkoak umore ederrean sortzen. Bai, egia, datsegit, damolat, daflipat, dizerdit eta hoiek guztiak. Eta ideia oso da, divertigarria da, eta jostatzeko aukera handia ematen du. Baina ditzoiek
euskararen sistemaren barruan egokitu ditugu. Ondo erreparatzen badiegu, da flipat idatzi dugu makina bat aldiz Twitterren edo ixan, nahiago baduzue. Baina banoa esaten dugu, eta ez dugu esaten noa. Eta badakit esaten dugu, eta ez dakit. Eta bar. Alegia, sistematik kanpo aritu gara, sortu bai, baina hizkuntza bera indago haul, euskararen sistema bera indago hola, erdipurdi, barrenak edo senak ez digu eskatu, bada flipat esatea. Uste dut argi, baino argiago dagola oleziaren seinale dela. Bai, eta esaten ari gara hiztun anonimoek biziarazten dutela hizkuntza, baina nola nahi dela ere, beti ereduak behar izaten dira. Izan anonimoak, ez, gure inguruko jendea eta, edo izan eredu publikoagoak, artista jendea eta, oraingo ereduak bai, noski, baina baita lehengoak ere. Euskal prosaren eredu estilistikoaren behar larri, behin eta berriz errepikatuak, jatorkeria espresibo antzu batetan murgilduko gintuzke. Atzera begiratze hutsez sortzen baldin bada. Baina inguruan ditugun premiei eta posibilitateei egokiro erantzun eta atxikitzeko, euskararen gorputz hilean eta bizian barrena sakabanatuak ditugun ontzurreak bildu eta aztertu behar ditugu. Koldo Izagirre. Lehentxeago esan dugun bezala, hizkuntza bakoitzak bere esateko modua du. Eta baliabide guztiak ez dira berdin ondo eta aixe ezkontzen hizkuntza guztiekin. Horregatik, gaurko saio honetan baliabide hoietako batzuk ikusiko ditugu, adibide eta guzti. Gehienak, egia da, baliabide unibertsalak dira, baina gu saiatuko gara pixka bat euskararen ikuspegitik erreparatzen, ezta? Eta are gehiago, aipatuko ditugu baliabide eta joeratxo batzuk euskarak tradizioz eta bereziki berezkoak dituenak. Ariketa polita irutxu zaigu. Jakingarria eta erabilgarria eta zeren haietako batzuen jakitun egongo gara agian, baina beste batzu berriz oharkabean pasatzen zaizkigu behar bada, baita tarteka erabiltzen edo entzuten baditugu ere. Eta esan beharra dugu, adibide hauetako batzuk pentsatu ahala etorri zaizkigula gogora, baina beste batzuk berriz handik eta hemendik hartu ditugu. Eta zehazki gaurko saioan, gero etengabe errepikatzen ibili behar ez izateko, Garzia Anaien liburu bana hartuko dugu oinarri. Bata, jendaurrean izlari izenekoa, Josierra Garziarena, eta bestea berriz Txirritaren baratzea norteko trenbidetik izenekoa, Juan Garziarena. 1867 urtian, lehenengo trena ikusi nuen Espainiako partian. Bire pixka bat bistan pasata, inoiz sartu arlurpian, berra berriak erantzi dizte handikan orain artian. Modu horretan jarri zuenak norteko ferrokarrila, jakinduria handia zuen entendimentua bila. Gizonik ezin hasi liteke zaldi hobiaren bila, goizian irten irundik eta iluntzerako Madrila. Linea horrek badaukatzen bait, tunel zubita herrio, bibiderekin ipini dute sekulan bainon berrio. Elektrikako indarra eta horren beste guardarra jo, gau eta egun gelditu gabe beti zerbaiten karraio. Ea, abia gaitezen ba. Baliabide espresibo bat, Irene. Ba, adibidez, kiasmoa. Zer? Kiasmoa. Dezente erabiltzen den baliabide bada, Kia, baizera.
Bueno, barkatu txiste txarra, baina ezin nion eutxi. Bertxo moment. Bai, orain egiatan, beraz kiasmoa, sekula entzun gabe neukan. Ezaguna izango zaizu, seguru. Bueno, zer da kiasmoa, esplikatu diguzu. Literatura terminoen hiztegiaren arabera, grezierazko kiasmos hitza du jatorri eta hitz horrek gurutzatzea esan nahi du. Aha. Kiasmoaren funtsa da testu zati bat segidan errepikatzea, baina orden aldatuta edo zati batzuk alderantziz jarrita. Beste atzotitzetan agertzen da oso maiz. Dirudienez, prozedura hori oso lagungarria baita esaldia gogoan hartzeko. Bueno, hau ere, adibideren batez agian argiago ulertuko dugu denok. Esaterako. Argirako bide eta biderako argi. Aha. Bi maixuri irakurri diago. Joxerra Garziari eta Andoni Egainari. Eta esan dezagun beste kiasmo bat. Nahiko ezaguna, gainera D'Artagnan eta mosketariak gogoan ditugunentzat. Ta nazioartekoa gainera itzulpenari esker. Bat guztien eta guztiak baten. Bai, ezaguna. Bai, ulertu dugu uste dut zer den kiasmoa. Eta gogora ekarri dit, nola esan zuen Juan Garziak berak Moby Dick itzuli eta liburu aurkeztu zuenean, gogoratzen zara, esan zuen esaldi bat, idazle, editore eta itzultzaile jendeak oso ondo ulertuko duena. Alegia, liburuak ez dira bukatzen direnean entregatzen direnean bukatzen dira. Arrazoi. Juanek, hortan ere. Bai. Eta berria Pascal Tuaiem filosofari behin egin zion elkarrizketan, adibidez, Tuaiemek galdera interesgarri bat egin zuen, eta kiasmo honen bitez. Afrika demokratizatu behar da, ala demokrazia Afrika hartu. Hor, galdera. Eta Uxue Alberdiren Belarriko kilkerra liburuan ere, beste baliabide polita askoren artean, kiasmoren bat ere aurkitu dugu. Adibidez, batzuek behar asko, eta beste batzuek asko behar. Hitzek asko baitakite munduaz eta gutaz. Bai neska. Leloetan, kontsignetan eta alakoetan ere maiz xamar erabilioi da, ezta? Gogora datorkit, adibidez, Ameriketako Estatu Batuetako garai bateko presidente John Kennedyk, nola esan omen zuen esaldi famatura. Alegia, ez galdetu zer egin dezakeen zure herrialdeak zure alde. Galdetu zer egin dezakezun zuk zure herrialdearen alde. Horra beste kiasmo ezagun bat, bai. Oso bitxia da, zeren hor nolabaiteko kontrastea adierazten du, ideia aurrez aurre jarrita, baina aldi berean nolabaiteko paralelotasuna ere adierazten du, edo adieraz dezake bintzat. Zai bat zaude lasai. Bai, paralelotasuna eta lelotasun pixka bat ere bai batzuetan, ze ez oso aspaldi alako kiasmo bat entzun genion, nori eta bikote bidaiari furgon eta zale bati, ez? Eta haiek esan zuten ez dakigu zer garen gehiago, bidaien maitaleak ala maitasunaren bidaideak. Haien, Bai. Bai, esan dezagun kiasmoak ere lukainkak bezalakoak direla. Batzuk finak eta beste batzuk ezain finak. Arkumerik ez bada betorro jaskoa, berdin da lukainka edo urdai azpikoa, dozena arrautzakin bada xolomoa, da besterik ezean ama... Kiasmoak eta lukainkak konparatu ditugu oraintxe, eta begira, konparazioak ere izaten dira, hizkuntzari txinparta ateratzeko baliabide ezin hobeak. Gainera, horretan ere, beste hizkuntzek bezala, euskerak baditu zenbait konparazio kasik lexikalizatuak daudenak, ihartuak edo, naiz eta askotan jotzen dugun inguruko erderatakoak kopiatzera. Jo, makinatxo bat adibide daude euskarazkoak ederrak. Esaterako euskaldun bizkorrek tximista baino askarrago egiten dituzte gauzak. Eta norbaitek asko dakila adierazteko
Euskaldunek zera esaten dute? Bai, haizeak baino gehiago daki horrek. Horixe. Euskal alferrontzia berriz, zorria baino alferragoa dira. Edo tximiniatik gora doan kea baino alferrauak. Eta beste formulazio bat ere badago gauza bera esateko. Konparazioa behar bada disimulatuagoa duena, baina ironia ederra duena. Bai. Ik aita izango uen langilea. Zapla. Ona, Oso ona. Egia esan ikusita zein aberatsa den euskara alferkeriari buruzko konparazioetan, edo nork esango luke, ez dakit ba, alfer jende ugari dugula Euskal Herrian. Alferra bai, baina alaiak ere bai. Horiko txoria baino alaiagoak. Hoxe. Eta jende zarzarra zer da? Horiek ez dula baino zaharragoak. Eta gruyer gazta batek zer du? Satorbideak baino zulo gehiago. Angel Ertxundik adibidez, sekulako etorria du, beste gauza askoren artean, halako konparazioak sortzeko ere, makina bat irakurriak dizkiogu bere liburu eta artikuluetan. Adibidez, norbait edo zerbait aspergarria edo kantsagarria dela adierazteko Lertxundiri jarraituz, esan dezakegu lapazorriak ahozabalka jartzerainokoa dela. Eta norbait oso goxua ez dela adierazteko berriz, legorretako gila baino lehorragoa dela. Eta haizu, elkarren oso lagunak, lagun minak, zer dira? Ba, bizangoak baino adiskideagoak. No. Beira, horrek gogora ekarri dit gainera nola gure amonazenak esaten genionean, bakizu ez, gaztetan eta lagun batekin geratu ginela. Aspaldiz, orduan. Bueno, utz ezagun hor. Zure kasuan, bai, esaten genionean, lagun batekin gelditu naiz amonata. Orduan galdetzen zigun, baina zer da laguna ala lagun-laguna? Horra, errepikapenaren esan indarra, argi baino argiago. Lagunak bezala, erran zenidan, erantzun nizun ondo. Kafera gonbidatu zintudan, lagunak bezala. Irri fartxuta elkarri begira, pentsatu nuen ze ondo. Afaltzeko ere geratu ginen, lagunak bezala. Euskarak berezko dituen konparazioak aipatu ditugu, eta halako konparazioek normalean hiperbolea izaten dute barnean. Hau da, muturreko esagerazioa. Esaterako, norbait oso argala dagoela esateko, horratza baino argalagoa dela esaten dugu. Eta zerbait oso gogorra edo dagoela edo dela, oso gogorra dela. Esateko berriz, 7 eguneko ogia baino gogorrago dagoela. Bai, eta bide batez, beira, honek ez du zuzeneko zerikusirik baliabide espresiboekin, baina kuriosoa da, iztunok askotan ez kara konturatzen ze sarri sartzen ditugun hiperboleak edo esagerazioak diskurtsoan, baita konparazioetatik kanpo ere, konturatu ere egin gabe, hiperbole nolabait fosildua dira. Hain zuzen, Juan Garziak bere liburuan aipatzen du nola, adibidez, txirritak, Euskal Herri danian esaten duenean, ez dela noski benetan ari Euskal Herri oso ari buruz, baizik Euskal Herriko hainbat tokitaz. Itzaiteko modu bada. Esagerazio bat indarra emateko eta gatza emateko, baina denok ulertzen dugu zer esan nahi duen. Alaxe gertatzen da adibidez, esaten dugunean, zer dakit ba, baldarrontzi hutsa da hori, etengabe erortzen zaizkio gauzak, edo ume hau beti galdezka. Eta jakina, baldarrik baldarrenari ere etzaizkio gauzak etengabe erortzen eskuetatik, eta umerik atorranteena ere ezin da beti galdezka ibili. Bueno, hori frogatzeko dago. Esango nuke fisikaren arauen kontrakoa dela, baina batzuek mugara eramaten dute. Eta ala eta guztiz ere, hartzaileok ondo ulertzen dugu igorleak zer esan nahi zuen, barneratua dugu hiperbolearen zentzua. Izan ere, iztunok ematen nezpadu ere, normalean solidarioa gara, eta empatikoak, etengabe saiatzen gea, eta gu bai, etengabe saiatzen gea besteak zer esan nahi duen harrapatzen.
Dena zuretzat, bai maitia, dena zuretzat, bai maitia, dena zuretzat, bai maitia, dastatu nazazu afaritako sarian. Konparazioekin eta hiperboleekin gabiltza, eta beste hainbat bertsolari bezala, txirritak ere erabiltzen ditu, Juan Garziak azaltzen duenez, halako hiperbole superlatibo berezi batzuk oso adierazkorrak. Esaterako norteko trena zein arin dabilen kontatzeko, zaldi batekin konparatzen du ez, baina ez du besterik gabe esaten trena zaldia baino hobea dela edo azkarragoa, edo trena dela zaldirik onena. Txirritak horren ordez esaten du, gizonik ezin hasi liteke zaldi hobiaren bila. Eta Antxoko Euskal Festari bertsoak jarri zizkionean ere etzuen besterik gabe esan. Hau bai, festa ederra? Horren ordez, honela kantatu zuen. Askoz oberik ezin liteke ederrenera jota ere. Badaldea bai, eta ohartu bazarete, aipatu ditugun bi adibideetan, ezin izan aditza, erabiltzen du txirritak. Gizonik ezin hasi liteke, askoz oberik ezin liteke. Adibideetan enfasi berezi bat ageri da. Hain zuzen, Juan Garziak enfasi negatiboa esaten dio, formula horri. Eta benetan merezi du aipatzea, izugarri erabili baita euskarazko tradizioan. Eta oraindik ere erabiltzen baita, ahoskoan batez ere. Eta ez da harritzekoa oso ondo egokitzen baita euskaraz. Bai horixe. Garziak berak honela esplikatzen du, mekanismo hori, enfasi negatibo hori, irekiko matxoak. Kontua zera da. Merezi duen baino garrantzi gutxiago ematen zaiolako planta egitea, esaten duenak beretzat gordeko balu bezala, eta entzule erneak zuzen ulertuko duelako ustean. Eta itxiko matxoak. Adibidez, askotan entzun izan dugun beste esamolde bat. Hori ez da oso betea. Edo hori polipolitia ere ez da, ba. Eta horrekin ez dugu esan nahi polit xamarra dela. Esan nahi dugu, inxuxen, itxusia dela. Baina zuzenean esan ordez, ezeskoaren zeharbidea edo erabiltzen dugu. Bai, ez esan ez, bai ez esan, ala jaina. Aurra bezala bihurria, esateko modua ere. Aldrebez esan, baina aldrebeza izan gabe. Pentsa, ironikoa da, baina txirritak berak enfasi negatibo horren txiribuelta baliatuz, esan zuen egilak garbi esplikatzia ez da gauzarik txarrena. Eta dozenak dauzka adibideak. Ez dago oso gizena, ez zeukan mea zala. Gazte denboran etzan izango fandangolari mantxua. Eta ointxe datorki burura beste adibide eder bat. Hau txirritarena ez, baizik Joxean Hartzerena. Gero Mikel Laboak martxa baten lehen notak kantu famatuan kantatu zuena. Herri guztiak bat eginikan ez gabiltza gerorik gabe. Inorez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat eginikan, ez gabiltz gerorik gabe. Gatozen, Hartzerengandik berriz ere txirritarengana. Hark kantatu omen zuen. Nire irilak frantzilarako gogo txikila daukate. Gaur egun berriz, segurasko beste nolabait esango genuke askok edo esango lukete. Nire idiek ez daukate gogo gehiagirik frantziarako edo horrelako zerbait. Bai, eta gara, horra hor, beste espezie inbaditzaile bat. Edo isilean desagertzen doan espezie bereko bipiztia etzan elkarri itzala janez elkarri itzak janez elkarrekin desagertuz isileraz Gehiagiren gehiagia, gehiagiaren mukurua, gehiagi hitza gehiagi erabiltzen dela batzuetan alegia, eta inolako beharri gabe.
Besterik gabe asko edo ugari esateko. Gehiegi esaten dugu askotan. Ezesko esaldietan agertu hori da, fenomeno hori. Esaterako. Ez zait askori gustatzen, betiko formaren ordez, aspaldi. Ez zait gehiegi gustatzen, aditzen da bazterretan. Edo ez dugu gehiegi begiratu, esan beharrean ez dut askori begiratu. Gehiegi begiratu dut eta orain biztan ekatua daukat, zentzuzkoa litzateke. Neurriz gain begiratu badugu zerbait. Hizkuntza bakoitzak esateko bere modu badu horretan ere, enfasia adierazteko bere estiloa. Salba dezagun asko, salba dezagun ugari, eta bitartean segi dezagun hizkuntzaren baliabide adierazkorrak aipatzen Irene. Adibidez, paradoxa. Hori ezaguntxea da. Gogora datozkit, Chestertonen paradoxa zoragarriak, ez? Adibidez, zoroa zera dela, arrazoia ez beste guztiak galdua duena, edo mundua ez ustekoa dela beti, eta horrexegatik dela beti berdina. Paradoxa baliabide unibertsala da, jakina. Baina esan dezakegu euskerazko tradizioan ere oso sarri erabili dela. Askotan gainera humorez, Joxerra Garziak esate baterako Laskao txikiren nau aipatzen du bere liburuan. Nik neskazar bat eskatzen dizut, egongo zara jakin da, baina zarrikan ez badaukazu gaztea ere berdin da. Konforma erraza, antza, gure Laskao txikin? Horretan bintzan bai. Eta beste paradoxa bat, nik oso maitea dudana. Bernard Shawren Arako ura. Urrezko arau bakarra da, urrezko araurik ez dagoela. Eta gainera, bizitzako alderde guztietan aplikatzeko moduko ez da. Eta, gogora etorri zait, Bizkaiko kopla zaharretako beste bat ere, guri asko emonagatik, berorri asko gelditu, baina, egia esan hori seguraski ez da paradoxa peto-petoa. Berbada gehiago da kontrastezko konparazio moduko bat. Egia, ez alferrik kontrastezko konparazio edo parekatzeek ere indar handia eman dezakete, eta barra erabiltzen dira, ez da. Txirritak adibidez, alako polit bat erabiliz, deskribatu zuen nola gauzkan mundu honek aspiratuta, zombi bihurtuta. Bizian esperantzan asko daude hilak. Eta beste bat, haundi gaiztuak diran tokian pagatzen du txiki honak. Alako kontrasteen efektua areagotzeko gainera, oskidetasunaz ere baliatu gara askotan. Antzeko soinua duten hitzak elkartu edo kontra jartzen ditugu. Hemen adibide bat, ez esaera zar honetan. Ardi galdua atzeman daiteke, aldi galdua ez. Eta gauza bera, paralelismoak osatzeko garaian ere. Ezkur urte, gezur urte. Hor gainera elipsiak erritmoa ere ematen dio, esapideari. Adibidez, beste bat, zozoak beleari ipurbeltz. Pentsa, zenbat ere luzeagoa den esamoldi hori bera, adibidez, gaztelaniaz. Le dijo la sartén al cazo, vete de ahí, cochinazo. Ipurbeltz, esan duzu oraintxe, Euskal Zulo aipatu dugu hasieran. Zer esan, euskarazko hitz eratorpenaren potentzial agorrezinaz. Eta ezin ahaztu hitz elkarketarena. 2023an adibidez, Andoni Egainak zutabe eder bat idatzi zuen hitz elkarketari buruz berrian. Entzun dezagun. Joan zen igandez, ibilaldi gidatu bat burutzen ari ginela, bai urtea eta ez urtea, aipatu zizkigun Jakoba Errekondok sagarrondoez ari zela. Jan sagarra ere bai, eta berandu sagarra, edo goiz sagarra. Errekondo da, bera ere deituraz. Umetan, ikastolan lur sagarra deitzen genion patatari, eta zaingorria, azenarioari. Txitsi burduntzi, deitzen ziguten etxean egonezin da jira eta buelta genbiltzanean. Poko pasientxi, deitzen zion amak adiskide bati.
poko parrokianekoak badira, Gipuzkoako herri batean, euren dendan bezero gehiegi biltzen ez omentzelako. Endreda makila izatea baino hobe da. Lerde merke, eta tankera horretako beste 100 hitz asmatu izan ditu Antxon Olariagak berri paper honen azken horrirako. Lan astoa gauza bat da, eta astolana bestea. Esku aurra gauza bat, eta bestea aurreskua. Minbizia eta bizi minarena euskaraz sortu den kondentsaziorik ederrenetakoa da. Euskaldunok elkartzen ez dakigula askotan entzun izan dugu. Euskara ezin egokiagoa da ordea hitz elkarketarako. Zaharrak berritzeko bezain on, berriak sortzeko. Dena segidan idatzi behar den, tartean gidoia behar duen ala ez eta horrelako kontuak euskaltzaindiak erabaki ditzala, eta zuzentzaileek praktikan jarri. Hori ez da eskolan irakatsi beharrekoa. Potentzialitatearena, bai. Han eta hemen aditzen da euskaraz zerbait esaten hasi eta oso luzea, galditzen omen dela dena. Akaso ez garelako behar bezala hartzen sepagotxa den, hitzak hain erraz asmatzeko modua izatea. Atzizkiak eta erabiliz, edo hitzak elkartuz. Euskaraz oso erres egiten da, eta amaitzak bizi-biziak izaten dira, endar handikoak. Iñaki Segurola aparta zen, horretan ere. Arkasmatuak dira esaterako, fedabideak, norguaiagoka, norberanismoa, ezbaikariak, eta adibidez aurreko batean beste nonbaiten ikusia eta ikasia. Giza mina. Edozein euskaldunek daki zer den giza eta zer mina. Beraz, hori ikusi eta badakizu zer esan nahi duen, sekula aditu gabea izanik ere, gizakiaren berezko mina o min existentziala, lana genituzke laburrago eta edarrago ematen beste hizkuntza batean. Bitzin minaren saminak libertitu bitez, mintzo abantzatuaz eta tripa betez, gorputzen jaia ez da, harimaren kaltez, eskumina guztioi, euskaldunon partez, parrandarako gatoz geure borondatez. Aizu, esan eta esan ari gara, zeinen amaigabea den hitzak sortzeko aukera, eta badakizu berrian ere oso sortzaileak garela, hitz berriak sortzen jarduten garela txitean bitean. Askotan nahita, baina baita nahi gabe ere. Bai, istripuz. Eta hain zuzen ere, askok jakingo duzuen bezala, istripu esaten zaie nahi gabe, deskuiduan edo istripuz sortutako hitzei. Guk berriako lankideok egin izan ditugun istripuen sorta polit bat bildua dugu azken urteetan. Eta egia esan lehen hau ere plazaratuak ditugu, halako batzuk edo desente, baina iruditu zaigu gaurko atal honetan ez dagoela bat ere sobran berriz ere gogora ekartzea. Grazia eta txinparta dutelako eta bai, politak iruditzen zaizkigulako nahi gabe sortuak izanagatik ere. Bai, kasualidades, baina, laxet. Hemen berrian eta oroar kazertaritzan lantzen diren gai eta arlo askotarikoi repasoa eginez, prentsa askatasunaren aldeko eta prentsa akastasunaren kontrako borrokan atera zaizkigun perla batzuk aipatuko ditugu. Esan beharra dugu, ezer baino lehen entzule, istripu hauek guztiak gure testuetan benetan agertutakoa direla. Baina ez gehienak bintzat argitaratuak bidean harrapatu genituen eta. Bai, beraz, ekin diezaiogun bete-betean. Askotan adibidez, politika kontu ez mintzatzen gara egunkari honetan, eta politikan batzuetan hor zehar ibiltzen diren pajaro edo saiburu ez, edo buruzagi arrosko edo presidentente ez, eta eztabaida politiko askotan esaten dituzten umekeria edo aurgudio ez ere bai. Baita auzitegi gorrenaz ere, hau da, kasurik egiten ez duen auzitegi horretaz, eta haren burukrazia egoistaz,
Eta egoera politiko osoa goitibera iraultzen duten haustekundez. Eta herritarrei tarari egiten dieten agintarari ez, eta barre ministro ez. Oie gustatzen zaizkin. Bai. Bai, segun nori egiten dioten parre, baina bai. Eta aizu, tarari Denoi beti. Bai, eta tarari hasi garen ez, berrian oso gara musikazaleak eta kulturazaleak, ezta? Bai, beren liburuekin edozein irakurle zirrararen zirraraz akabatzeko kapaz diren hildasleak ekarri ohi ditugu gurera, esaterako. Eta musika aipatu duzunez, batzutan oso esaldi musikalak ateratzen zaizkigu. Hortxe ibiltzen gea, zertarara, ostiralala, artelalalana, federalalala, eta bersoak ere, bersosaleak ere bagarenez, bertsolarai ere, bai. Bai, tralai, laralai, ez? Bueno, eta kiroletan ere bada zer esana, Bai, jokalarai, korrikalarai, azken horiek dira Zarama Aizkorri lasterketan kantari joaten direnak, baina hori bai, Zaborra mendian zehar botata utzi gabe noski. Eta kantari ez baizik, estu xamardua zenak berriz, txirrindularriak dira. Zelanak turmaleten gora. Eta izue, kirola zari garenez, jakizue Euskal Herrian badugula adibidez futbol entrenatzaile bat, inoiz partidarik galtzen ez duena. Gaizka garaitano. Eta bestea beste pilotari hoi bat, apaina, alegia koketo ezkurra. Apaina, bai. Aizu eta lehen bertsolariak aipatu ditugu, eta bertsolariek badakizu potoa dute ames gaizto. Beraz, potonimia kontuak ere aipatu beharko ditugu ez da? Bai, berrian leku bitxietara joaten gara eta bidaian. Hasi etxeko paraje derretatik, adibidez, Urdain naitik. Hori izango da, ez dakit, Aragi jaleen paradisua edo, ez? Eta mami handiko beste leku batzuetaraino ere joaten gara. Hala nola, Alemaniara eta Errusuma batu damuturaino, tartean oksitanina pixka bat hartuta, vitamina gisa. Mundu osoko kontu ez aritzen baikara. Pentsa, deskubritu dugu badirela munduan nazi antimatxista batzuk, sexu indarkeriaren kontrako naziarteko eguna antolatu izan dutenak. Eta badela erakunde bat ere, jendeari goxotasun eta mimo atentatuak egitera dedikatzen dena. Estatu islamimoa, alegia. Eta gai sozialez ere esan. Kontatu izan dugu hezkuntza alorrean batzuetan ikasekta planak egiten direla. Bai horixe. Eta emakume batzuk ahaldunduta daudela eta beste batzuk berriz batere ahaldundu gabe, alegia ahaldenduta. Eta beste batzuk berriz guztiz aludunduta. Otxo. Gizonek emakumeak aspiratzeko darabilten itun sozial edo arkordioaz ere aritu izan gara. Eta ekologia gaiak ere jorratzen ditugu noski, zabal gainera. Pentsa, euskalipto izeneko arbola espezie bat ere asmatu dugu. Zuaitzin baditzailea inondik ere, baina la esan da oso gurea. Bai, gurea. Irulegiko eskua bezala kasi. Eta hori ez dago garbi. Ekologia bai, baina ekonomia ere bai. Bai, eta ekonomiaz ere luze eta zabal mintzatzen gara berrian. Hau da, gaur egungo ekonomia eredu zarkituaz. Eta langileen miserazko soldatez. Badakizue zer behar du Euskadik? Gernikako piperrak miseraz beteak. Eta kitxo! Izpide izaten ditugu, oro bat, enpresen azpi kontratrak, Rosalia kantariaren doinuan edo. Eta ekonomia berde esaten dioten horretaz ere aritzen gara batzuetan, baina ez da hori izpide izaten dugun kontu berde edo berdekeria bakarra, zeren orogar, hortxe ibiltzen baikara osasun sistema publikoaren aldeko borrokaren berri ematen, edo tokiko produzkioaren aldeko ekitaldiak kubritzen. Datu ez da titistikoei mamia ateratzen, edo askotariko ekitaldi nazioanalak eta funtzioanalak deskribatzen. Bai, eta tira, istripu gehiago ere baditugu, pentsa, baina kasik hementxe utziko dugu gaurkoz, ondo iruditzen bazaizue. Izango dugu eta horretarako denbora gerora ere. Zorionez eta zorritxarrez badakigu istripuetan erortzen jarraituko dugula
erorkizunean ere. Bera eroriko dekezakilok bultza. Eta egin dezagun planto hementxe inork bultzatu aurretik. Eta erorkizunak harrapatu baino lehen. Belarriak majo blaitu ditugu gaur ere tonto ezer ez eta festa. Gaur 8, hementxe izango gaituzue berriro. Baina bien bitartean, ongi ibili, guztiak eta guztiok. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Dozena bat bertso, nahi nituzke jarri, jaietan kantatzeko entretenigarri. Nere publikatzia izango da sarri, alabantzak emanaz zenbait neskazarri. Neskazarrak endatzen hasi naiz lenguan, izan ere alako Bat guztien, guztiak baten. Edukia eta gidoia, Irene Arrarats Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketak: Arantxa Artola Aldanondo, Mirentxu Larrañaga Sueskun, Ane Ubegun Goikoetxea eta Nerea Urriza López. Muntatzea: Oli Artola Apeztegia eta Lara Madinabeintia Nanklares. Musikaren hautaketa: Arantxa Artola Aldanondo eta Maialen Berasategi Katalan. Musika: Euskatalitesen Iparragirre Abila dela. Etxe Kalteren Epaitu eta Oker. Antxon Balberderen Norteko trenbideari. Artola eta Zubiriaren Albako gultzurruna. Javier Muguruzaren Lagunak bezala. Inun taldearen Dena zuretzat. Mikel Laboaren Martxa baten lehen notak. Anariren Otzanak. Urtz taldearen Xoxoak beleari ipurbeltz. Tapia eta Leturiaren Oian jaia. Xavier Leteren Andaluzaren pareta. Etxepare Rap eta Andrea Lopetegiren Neskazar bat tentatzen. Aipuetako musika: Álvaro García Martínezen Kresala. Arima Soul taldearen Amets. Audience taldearen Second Handed Violin. Petiren Otzikarak.